Beti entzun izan dugu, ez da, FLL, Hortxe Mondragon, eta behatu izan duguen askotan zeintzuk ikastetxek eta parte hartzen daben, eskola publiko gitxik parte hartzen dabe olako ekintzetan. Ez da izeatxik, baina beti olakutan ez gan imaten askotan. Guk lehenengo mailatik hasi, aurre hezkuntzatik eta beti dakau robotika eremu bat gela bakoitzin, eta umintzako ondarrutik amenez geure territoixo indixo honetatik mundure zabaltzeko aukera bat dalako. Ez euskuenien zala Urangaixe, daukegu gelan guraso bat, plataforma baten itzen da, petroleo plataforma baten itzen da lan. Petroleo gaixe hartute, zer da petroleo? Orduan hasi ginen, euren dudak eta galderak eta idatzi genuzan. Hasiga topaten petroleon buruz eta nondiri atzorren eta zelan pasaliken barko batetik beste barkora petroleu. Eta hasi ginen, taldeka banatu galderak, formazio landu, topau, berbain, hemengo nerbixuek egiak gentzen dizen, eta esperientzia egon bat izango dela banontzat. Lehenengoko aldixe dela danona, inoiz ez dugu legon txapelketa bat eta dano apozik. Lehenengoku ondo pasati eta irabazten baro ondo. Ondo pasati eta irabazti, hortik beba, baina ondo pasati.